Egunon guztioi, egunon kamararen bestaldean zaudeten eta jardunaldietan parte hartzen ari zareten ikusentzule guztioi. Oraingoan, helduen euskalduntzeari buruzko gogoetari ekingo diogu. Atzotik, badakizue, euskararen ezagutzaren unibertsalizazioaren gainean gogoetan ari garela. Badakigu iturri batzuk eta iturrietako emari batzuk oso garrantzitsua direla hizkuntzaren biziberritze prozesu honetan. Bata transmisioa, familia transmisioa, edo baita ere transmisio sozializazioan oinarritzen den transmisioa. Bigarrena, nola ez, hezkuntza arautuaren bitartez eraikitzen den ezagutza eta hor jasotzen den ezagutza multzoa edo komunikazio gaitasuna. Eta hirugarren iturri nagusiari helduko diogu goiz parte honetan, mahai inguru bitartez, helduen euskalduntzeari buruz mintzatuko gara. Eta horretarako, Euskal Herrian, 3 lurraldeetan, helduen euskalduntzeari lotuta, ardurak dituzuen arduradunak gonbidatu zaituztegu. Alderri hortatik eskerrik asko gonbidapena luzatu eta baiezko emateagatik aurkeztu egingo zaituztet. 2 baditugu areto honetan eta bat berriz zun bitartez ona etortzerik izan ez duelako esango dizkitzuet Jokin Azkue Arrastoa abeko zuzendaria, etorri zaigu, ongi etorri Jokin. Egunon. Mikel Arregi Perez, Euskara Bidea, Euskararen Nafar Institutuko zuzendari kudeatzailea. Egunon, Mikel. Egunon. Eta kamararen beste aldean, zun bitartez berriz, Argitxu Kamus, Euskararen erakunde publikoko helduen euskalduntzearen esparruko misio karguduna. Egunon, Argitxu, zuk kamararen bitartez erantzungo diguzu eta pixkanaka mahai ingurua osatzen arituko gara. Tira, eta aurkezpen horiek eginik, atzera, pentsamendua atzera begira jartzeko proposamena ingo dizuet, batez ere ezagutzaren unibertsalizazio horretan, helduen euskalduntzean, erakunde bakoitzean, zein zertan izan duen garrantzia nahi dizuet galdetu. Bai iraganetik ona bitartean, bai ikuspegi orokor horretatik. Orduan, Mikel, nahiko nuke zuke hitza hartu, esatea ze garrantzia duen zuen erakundean helduen euskalduntzeak. Bueno, gure erakundean helduen euskalduntzeak duen garrantzia ulertzeko, nik uste dut komenigarria dela lehendabizi Nafarroan ze testuinguru aurkitu genuen guk ardura hartu genuenean 2015 urtean. Kontuan hartu behar dugu, alde batetik topatu genuen egoera nahiko planifikatu gabea zela, hizkuntza politika ez zen planifikatua, eta helduen euskalduntzea ez zen lehentasunen artean sartzen. Orduan, ikusi genuen egoera larria zen, alde batetik sistema publikoan bai bazegoen eskaintza zabal bat, baina gizarte ekimeneko euskaltegin finantziazioa esate baterako 0 eurokoa zen momentu hartan. Orduan, egoera horri irtenbide egokia ematea edo eman behar geniola ikusi genuen, eta hainbat erabaki hartu genituen momentu horretan. Lehenengoa izan zen, hizkuntza politika garatu ahal izateko plan estrategiko bat garatu behar genuela. 2016an onartu zen plan estrategiko hori, eta plan estrategiko horrek 6 ardatz garatu zituen. Lehenengo ardantza erabilera garatzeari buruzkoa izan zen, eta bigarrena hiztun berriak deitu genuen ardatza izan zen, eta hor nagusiki 2 lan lerro finkatu genituen. Hezkuntza sistemaren bidez eman beharreko urratsak, eta helduen euskalduntzearen arloa nola antolatu behar genuen. Eta bide horretan hartu zen lehenengo erabakia zen eskaintza bermatzeko urratsak ematea. Horregatik, aurrekontuetan hasi ginen baliabide ekonomikoak jartzen gizarte ekimeneko euskaltegien finantziazioari begira.
Beste alde batetik, geure buruari finkatu genion beste helburu bat izan zen, eskaintza bermatzea Nafarroa osoan. Hor, zailagoa dugu, haren garapena ere ez delako erreza. Geure buruari ere jarri genion beste helburu bat izan zen, sektorearen edo helduen euskalduntzearen hobeki esan da, diagnosi egoki bat egitea eta hobekuntzarako proposamenak edo lantzea. Eta lan horri ekin genion eta 2018an diagnosi, nik esango nuke, nahiko egoki bat gauzatu genuela. Nik orain pixkat azalduko dizuet, hartutako neurrien emaitza ikuste aldera, plan estrategikoa onartu zen urtean, Nafarroan, helduen euskalduntzean, 4.500 ikasle inguru ikasten ari ziren, eta aurreko ikasturtean, 2019-2020an, 5.100 ikasle. Beraz, hor ja nabaritu zen, neurri horien bidez, herritar gehiagoren gana iristeko aukera izan genuela. Sare publikoan eskaintza antzekoa da, hor ez da aldaketa gehiegirik eman, baina gizarte ekimeneko euskaltegien finanziazioaren bidez nik esango nuke lortu dela herritar gehiagona iristea. Bigarrena finanziazioa izan zen, finanziazio egokia bermatzea. Egin genuen diagnostikoan aurre ikusten genuen Nafarroan doakotasuna lortze aldera ze diru baliabide beharko litzatekeen eta hor ikuste genuen 3.200.000 euro inguru beharko liratekela aurrekontu publikoetan. Momentu honetan kopuru hori ez dugu bermatua, Nafarroan ez dugu oraindik eta hurrengo urtetan poliki lortu nahi dugun helburua bada ere, momentu honetan ez dugu bermatzen, baina nik gutxienez datu bat eman nahiko nuke. 2016an gobernuak onetsi zuen diru kopurua 400.000 eurokoa izan zen, horrekin gutxi gora bera doakotasunaren helburu hori begiratuta 115ko kopurua beteko genuke, 2020an 128ra iritsi gara. Oraindik ikusten da, bidea luzea izango dela, baina iruditzen zait, norabide egokian jarri dugula helduen euskalduntzearen egoera. Eta bukatzeko, azpimarratu nahiko nuke, lortu dugun beste gauza bada, helduen euskalduntzeari gobernuaren planifikazioan ikusgarritasuna ematea. Denok pairatzen ari gara une honetan pandemiaren eragina, eta eragin horri aurre egiteko aurtengo udan gobernuak plan berezi bat onartu du, Nafarroa suspertu plana deitu dutena, eragile askorekin kontrastatu den plana da, eta hor helduen euskalduntzari buruzko neurri espezifikoak jaso dira hezkuntza edo irakaskuntza sistema horrek baliabide egokiak behar dituela izan, kontuan hartuz gainera osasun egoera berri honek edo baldintzek eskatzen digutela finanziazio bide egokiak sartzea bermatu ahal izateko irakaskuntza sistema hau. Erki, Mikel, orduan zuen kasuan batez ere planak asko lagundu du helduen euskalduntzean urratsak ematen, alderdi ekonomikoa ere antolatzen eta maila baten horrek ondorioak izan ditu ikasleen parte hartzean edo beintza matrikulazioan. Ikusiko dugu orain, iparraldean zein garrantzia ematen zaion, Euskaren Erakunde Publikotik argitxu, zer esango zenduke helduen euskalduntzean, helduen euskalduntzeak iparraldean daukan garrantziaz.
irakustera emaiten dute, beraz, zenbakien fite emaiteko, iparraldean, beraz, 2016ko datuak dira horiek, 5 pertsonetatik batek euskara badaki, baina erdia baino gehiagok, bakigu, 50 urte baino gehiago dituela. Beraz, hasten bain bagira jaanik datu honekin, beraz, biztadena aitzinamenduak badira, aipatu duzuen, beraz, hezkuntzari esker, beraz, hezkuntzan eraman hizkuntza politikaren ondorioz, 16-25 urtekoen euskalduntzearen berrabiatzea errealitate bat da, eta gora egin behar luke ere ondoko urteetan, baina adintarte horretako euskaldunak, oraindik ere biztanleriaren zati tipi bat baizik ez dira. Ondorioz, anartean, helduen euskalduntzeak ukitu dezaken adintartea giltza da, gakoa da. Eta hori zer da, beraz, dinamika euskaldun zabala sortzea baitugu helburutzat. Adintarte horrek, belaunaldi erdaldunenak ukitzen ditu, hot familia transmisioaz eta euskarazko irakaskuntzaz gutien baliatu ahal izan direnak dira, adintarte horiek. Eta horrez gain, ez dugu antzi behar, eta Euskal Herri kanpotik ere heldu diren asko direla, eta ingurune ez euskaldunetik etortzen direnak direla gehienak, eta adintarte horretan. Beraz, erronka handia da helduen euskalduntzearena. Helduen euskalduntzea, izigarri importanta da ere, horren garatzeak ingurune euskaraduna sortzen laguntzen baitu. Aipatzen ginoen beraz irakaskuntza, badugu ere politika bat nola ez lehen haurtzaroan ere bai, horiek guziak garatzen dira, haurtxoak euskararen ikasten ari dira, baina importanta da ere modelo batzu izan ditzaten. Eta ikus ditzaten helduak ere euskararen ikasten, euskararen mintzatzen, eta beraz, aipatzen nuelarik, beraz, dinamika euskaldun zabala, beraz, helduen euskalduntzearen aloja horretan izigarri importante da. Ikusiko baitituzte, beraz, gaztetxoak, haurtxoak, helduak, modelo bezala, eta goiti eramanen dituzten modeloak bezala. Eta errankabe doa, helduen euskalduntzean eginen diren aitzinamenduek, euskal hiztunen kopurua garatzeko erronkari erantzunen diotela, eta hizkuntza berpizteko prozesua garatzen eta hiztun osoen kopurua emendatzen lagunduko duela horrek. Beraz, hor fite aipatu ditudan arrazoin guzi horiek, EPEN 2018an onartu zen proiektu estrategikoan argiki agertzen dira, beraz, helduen euskalduntzaren erronkaren aitzintxolas gisa. Hori da, beraz, orokorrean egan nahi nuena, erakusteko zi importa den alo hori hemen ere iparraldean. Ondo argitxu, eskerrik asko, nik uste dut oso argi gelditu dela, iparraldean ere zeinen garrantzitsua den, belaunaldi guztiek hizkuntzaren ezagutzaren aukera izatea, bai aurren garaian edo eskolako garaian, ikastolako garaian, ikusten da garbi etxetik euskalduna direnen kopuru bat badagoela, eta tarte horretan helduen euskalduntzearen erronka ikusten dela garbi, kate horretan guztian euskara ezagutzen duten pertsonak eta herritarrak izan ditzatzuen iparraldean ere. Hori da iparraldearen ikuspegia euskararen erakunde publikotik, eta orain ikusiko dugu Euskal Autonomia Erkidegoan Jokinek aipatuta zein garrantzia duen helduen euskalduntzearen prozesu horrek. Egunon, labur esan da, helduen euskalduntzeak Euskal Autonomia Erkidegoan pisu handia du. Esango benuke, hezkuntzaren ondoren eta ondoan, dala jarduera bat mugimendu handia sortzen duen, ez? Eta gainera da, helduen artean. Hezkuntza sisteman balin dauzkagu, 100.000 heldu ikasten, helduen euskalduntzean alfabetatzean ja ez daukagu horrelako talderik, dauzkagu 35.000, 40.000 ikasle hizkuntza eskolak sartzen baditugu, beraz, urtero 35.000 ikasle heldu euskara ikasten dute, urtero horietatik erdik uzten duten maila lortu dutelako edo ez dutelako ikasprozesua amaitu, baina beste erdiek jarraitu egiten dute eta berriro inkorporatzen dira erdiak 20.000
ikasle heldu urtero berriak inkorporatzen dira euskaltegitara euskara ikastera. Ez da hori da, etengabean gertatzen ari den kontu bat. Gora berak izan ditu, gora berak ez dira handiak izan, oro har, izan dira orain 20 urte ikasle gehiagoko ikasturteak, baina azken urteotan, azken 5-6 urteotan, urtez urte apal ikasle kopurua gonuz joan da. Orain gertatu den kutsatze eta gaitz honen ondoriak kenduta, gero hitz egingo dugu horretaz, baina urtez urte joan da apal goruntz gainera. Eta hori nik esango nuke. Bestalde, hori horrela izan da, euskara erabiltzeko legea onartu zenean, 82an, besteak beste lau esparru nagusi arautu ziren, eta horien artean, administrazioa, hezkuntza, hedabidek eta laugarrena, hain zuzen ere, helduen euskalduntzea sustatzearena izan zenez. Horregatik pisu handia duelako hain zuzen ere. Orduan, arautu zen, eta horren baita ere, AB sortzeko legea ere onartu zen 1983an. Aurretik ane, bazegoen helduen euskalduntze alfabetatze prozesuak bazauden abian, eta baina hortik aurrera administrazioak obligazio hartu zuen sektore hau, jarduera hau, sustatzeko eta laguntzeko ez. Eta nik horretan utziko nuke. Esan bezala, hezkuntzaren ondoren, da sektorerik importantena, jarduerik importantena, euskararen edo euskararen ezagutzaren, unibertsalizazioaren prozesu horretan ez. Ongi, orduan ikusten da garbi ez, Euskal Herriko 3 eremutan zeinen garrantzitsua den printzipioz helduen euskalduntzean eragitea, horretarako inbertitzea eta maila batean behintzat herritarrei euskara ikasteko aukerak eskaintzea, bakoitza bere mailatik, kate horretan ez, belaunaldi guztietan euskararen agerpena egon dadin, eta ikusten da garbi ez, denboran ere erantzun izan duen helduen euskalduntzeak. Orain, batez ere, nahiko nuke pixkana orokortze horretatik gaian aletzen jarraitzea. Eta printzipioz argitxuri galdetuko diot ez, bakoitzak badituzue zuen planak, erakunde bakoitzak, Euskararen erakunde publikoaren baitan daukazue hizkuntza politika ardazten, hizkuntza proiektua delako dokumentuan, euskara bizkortu delako atalean aipatzen da helduen euskalduntzea, eta argitxu hori pixka baten azalduko zeniguke zertan oinarritzen den, zer helburu dituzuen, euskara bizkortu atal hori pixka bat guri sakondu. Bai. Beraz, hizkuntza politika proiektua beraz 2006koa da, beraz EPko kideek hor onartu zuten eta beraz politika kuadroa finkatzen duen dokumentua da, hizkuntza politika proiektua. Helburu nagusia horrela finkatu zuen, hiztun osoak helburu, haur eta gazteak lehentasun. Eta 12 erronka nagusi definitu ziren orduan, aldi berean euskararen transmisioan eta hunen erabileran eraginen zutenak. Eta hortan, beraz, helduen euskalduntzeak 2 arlo dituela kontsideratzen dugu hemen, beraz, iparraldean. Hau da, norbanakoen arloa, zer da hori, norberak bere iniziatibaz formatzea erabakitzen duelarik, lan deboratik kanpo, eta beste alora, beraz, formakuntza profesionala, hau baita enpresaren eta langilearen iniziatibaz, langilearen lan denboran formatzen delarik, euskalduntzen delarik jendea. Eta beraz, 12 erronka izan ziren, baina, Dejan behar da, eguneratu dela, 2006koa da, eta beraz geroztik eguneratu da politika, normal, gauzak aitzinatu baitira hainitz, gero izan dira ere bai instituzionalki aldaketak, adiez Euskal Elkargoa sortu da, beraz gauzak ere behar izan dira eguneratu, eta horregatik beraz aitzinago aipatzen nuen EPren 2018ko urrian Beiltzan nagusiak aho batez onartu baitzuen 2018-2022 proiektu estrategikoak, beraz, hor, helduen euskalduntzea osatzen duten 2 parte horietan eragiteko estrategia beraz azaltzen du. Eta hori dut beraz orain azalduko.
Beraz, formakuntza, eta segituko tola pixka bat bi alor horien ezberdintzen. Beraz, formakuntza profesionalaz bi hitz, zer dio, beraz, beraz gure politikak hortan. Beraz, bizi publikoan, Euskararen erabileraren garapena sustatzeko existitzen den tresnarik garrantzitsuena dugu Euskarazko formakuntza profesionala. Zendako hain estrategikoa da. Zenta obratzen diren politika guziek Euskarazko formakuntza profesionala garatzen dute. Hori normal da, zenta zerbitzu elebidun baten egituratzeak zer egan nahi du, izan arlo publiko edo pribatuan, bi hizkuntzak menperatzen dituzten langileak behar direla. Eta badakigu beraz lanean ari diren adin tarte hortan guti direla euskaldunak, eta beraz euskaldundu behar dira. Eta horrendako beraz formakuntza plantan eman behar da horiendako. Beraz, 2007-tik Euskarazko formakuntza profesional sustangatzeko dispositibo ezberdinak obratu dira lujaldean, eta hori kolektibitate ezberdinek elgarrekin partairetzan. EP, orai Euskal Elkargoa, herriak, departamendua, eskualdea, estatua, baina ez dira eragile pribatuak ere ahantzi behar, hortan lana egiten baitute ere bai. Formakuntza horiek xede profesionalarekin eramaten dira, beraz helburua baita agenteak bere lanaren egiteko behar duen hizkuntza eskumena lortzea. Eta hori ze lanbidetan, publikoarekin harremanetan diren lanbidetan. Hortan oso garrantzitsua da, biztan dena hezkuntzan eginen politikaren ondorioz eskoletako beraz irakasleak, biztan dena, irakasleek ere beraz behar baitugu jende gehiago haurekin beraz euskaraz aritzeko ikaskeletan, baita ere laguntzaileak, hor baitira ere lehen mailan, haiek ere euskalduntzeko, gero kolektibitateekin beraz ajerako jendea, haurzaintegietako langileak, herriko idazkariak, eta abar. Horiek dira beraz ziblatzen diren lanbideak. Langileria euskaldunaren beharren emendatzea dela eta, jaranik lanean ari direnekin beraz osagarritasunean, saiatu gira azken urteetan ere langabetuen euskarazko formakuntzaren esparruaren garatzea. Oso estrategikoa baita hori ere. Zenta enplegatze prozesua baino lehen, euskara euskumena duten jendearen izaiteko. Hori baziren behar handiak, hasi ginelarik hortan 2015an, adibidez haurzaintegietako beraz langileak segatzen zituzten. Eta beraz behar ziren, erabakizten, beraz lehenago formatzea, beraz merkatu munduan sartu baino lehen, lan munduan sartu baino lehen, beraz hori. Lurralde eragile ekonomikoek euskarazko eskumena geroz eta gehiago gale egiten dute, eta horrek pertsonen enplegarritasuna emendatzen du. Hori hartzen gira, justuki langabetuak formatzen direlarik, gero gehiengoak lana aurkitzen baitu erreski ondotik. Beraz, hortan, EPEK formakuntzen dirustatzean parte hartzen du, kolektibitate edota egitura enplegatzailekin batean, eta langile pribatua idagokienez, Frantzian existitzen dira formakuntzarako diru moltsak, eta horiek aktibatzen dira aldi oroz formakuntzaren pagatzeko ere bai. EPEK eramaten dituen beste politiketan bezala, arlo horretan ere eskubide arrunteko finantzamenduak ahal oroz aktibatuak dira, eta adibide konkretu baten emaiteko langabetuak aipatzen baitziren. Hemen, Frantzian eskualdeak badu eskumena, eta erantzukizuna ere bai, langabetuen insertzio profesionalean parte hartzeko, eta ondorioz badu 6 urte orai, 16 langabetuen formakuntzaren kostua pagatzen duela. Hemen, beraz, iparraldean. Hori zen, arlo profesionalean egiten den lanaz. Eta orai bi hitz, beraz, norbanako helduen euskalduntze ere muaz. Orain arte, EPEren parte hartzea, Ramerda, Eusko Jaurlaritzarekin duen hitzarmen kuadroaren baitan egin dela. Hain zuzen ere, EP eta Eusko Jaurlaritzaren lankidetzarako funts amankomunaren bidez, helduen euskalduntzeko eragileen jarduera diruz laguntzen da.
Iparraldeko AEK erakundea, bere 1.200 ikasleekin, beraz, eremu hortako eragile nagusia da, eta hortan, beraz, identifikatua da horrela. Eta, beraz, datu importanta bat, hala ere, justuki beharrak handiak baitira helduen euskalduntzean, azken urte hauetan, AEK-ari eman zaion diru laguntza, berkalibratua da, askoz, 2015 eta 2019 bitartean diru laguntza ehuneko 46 emendatu baitzen. 280.000 eurotik 520.000 pasatuz, beraz, 2019. Beraz, horren bidez lagundu zen orain arte gehien bat. Baina, beraz, 2018-2022ko proiektu estrategikoan, hor bai, agertu da erronka gisa helduen euskalduntzea, eta beraz helduen euskalduntzearen sustatzea, formakuntza eskaintza eskuragarria egituratuz, eta norbanako helduen euskalduntzea sustatuz. Beraz, hortako, konkretuki, EEPek erabaki du bere kideekin, eta beste eragileekin ere bai, hortan ari diren eragileekin partaidetzan, politika publikoen esparruen zehazteko lan baten eramatea, eta hori maila guztietan eta guztientzako eskuragarri izanen den kalitatezko formakuntza eskaintza osoa egituratzeko. Beraz, badugu hor, hemen ipahalean erraiten den bezala, xantiak handi bat abiatzekoa duguna, eta gauza hainitz beharko ditugu ikusi, beraz izan lurraldearen estaldura, ikasgeletako irakaskuntza eta urgunekoaren eskaintza osoa, tarifak, lokalak, formatzaileen prestakuntza, ikasleen jarraipena, ikasmateriala, eragilean diruz laguntzeko modalitateak, eta abar, eta abar. Beraz, badugu lan egiteko, baina beharrezkoa dena, alor important honen egituratzeko. Berki argitxu, orduan zuen kasuan bereziki iparraldean eremu profesionalean eragiten ari zarete, alde batetik, eta bestetik baita herritar individual edo banakako hoiekin ere ez, helduen euskalduntzean bidea nola garatzen, eta ulertu dudanez egituratzeko, ez, helduen euskalduntzearen sistema egituratzeko erronkari helduta zaudete, ezta? Ondo, orduan iparraldeko ikuspegitik joango gara Euskal Autonomia Erkidegoko ikuspegira, abe berariaz lehen aipatu duzu 1983an egituratu zela, modu ofizialean, eta hizkuntza politika sailburuordetzaren baitan kokatzen da bere egitekoa. Hizkuntza politikak badu plan orokor bat, esango genuke euskara sustatzeko euskara plana bera, eta hor kokatuko litzake helduen euskalduntzeari lotuta jarri zaizkion erronkak, eta pixka bat jokinia zein erronkatan kokatzen den helduen euskalduntzea kontatzen badiguzu. Bai. Bueno, esan behar dagoena da, 2009an onartu zela euskara sustatzeko ekintza plana. Hor ukitzen dira euskaren erabilerako esparru guztiak, gehianak, hor ikutzen dira. Horien artean dago helduen euskalduntzea. Eta horren baitan, dokumentu horretan, dokumentu plan hori, ekintza plan hori, berritu beharra dago berriro datorren urtean, okerrazpanago. Eta hor, zenbait ekintza eta helburu finkatu ziren. Orduan, horietan, sarreran, helduen euskalduntzearen atalaren sarreran, aipatzen dira bi nagusiki. Eta bata da, euskaltegiekiko harremana indartzea. Eta hor esan behar daukagu, puntu horretan euskaltegikin harreman oso fluidoak direla, harremana ona da. Esan behar daukagu baitere zenbait kontutan ados gaudela eta beste batzutan ez, noski. Eztabaidak horretarako dirain zuzen ere. Eta elkarlana ona da. Badago oraindik gauza batzutan adostasunak lortu dira, beste batzutan ez. Baina zenbait kontutan gauzak aurrerapenak egin dira ez. Eta horretan esan behar harremana oso ona dela. Ez dagoela horretan, inolako esan genuke gabezirik ez. Esan bezala, gauza batzuetan adostasuna dago, eta beste batzuetan ez. Orduan, hori bere bidea egiten gabiltza horretan, hori ez da dekretoz egiten, hori etengabean landu behar den kontu bada, euskaltegiko harremana, eta gure asmo ere da horretan jarraitzez. Hori da, esepek esaten duen puntu bat, eta bigarna da,
ja lotuta zuzenago helduen ikasi irakaskuntzarekin da ebaluazioarekin, eta da planteatzen duena da Europako marko bateratuarekin bat egitearena eta horren egokitzapena ez. Eta bide horretan, helduen euskalduntzaren oinarrizko kurrikuluma onartu zen, orain justu 5 urte. Horren baitan gero ekintza zehatzak planteatzen dira, ESEPen, eta batzuk aipatuko ditut, ze batzuk garatuak izan dira neurri batean edo bestean ez, baina behintzat aipatuko ditut eta ze bide egin dugun horretan ez. Batetik dago, planteatzen den lehenengoa da, orain arteko lortu diren emaitzen azterketa egitearena. Euskaltegitan eta ben lortu diren emaitzen azterketa egitearena. Horren ingurun, esan berra dago, orain 2 urte euskaltegi planteatu ditzaizkiela euskalduntzerako 10 dozena bat adirazle sistema simplea eta soila egin da, oso simplea, ze hor datu asko atera litezke, baina gero guztieketak ez dira inerresak eta interpretazio gaindik zailagoak. Toron egin duen adirazle sistema simple bat soila bideratu eta hor euskaltegi guztiek horien inguruko datua dituzte. Euskaltegien beraren bilakaera ikusteko eta baita ere euskaltegi berak besteekiko nola dagoen da non dagoen kokatzeko ere ez. Eta bere neurriak hartzeko eta bere erabakiak hartzeko. Ez orduan hori abian jarri gendu orain dela 2 urte. Bestetik urte bukaerarako izango dugu azterketa bat burutzen gabiltza urte honetako hasieratik. Azterketa bat burutzen gabiltza azken 10 urteetako emaitzen azterketa egiteko, hori izango dugu prest abenduan eta hori ere partekatuko dugu noski euskaltegiekin eta hori da planteatzen dana lehen puntu horretan ez. Bestea da, beste ekintza bat, helduen euskalduntzearen mapa osatu eta baliabideak egokitu eta razionalizatzea ez. Honetan esan beharra dago lan hau luzea dela eta bereziki etxe barruko lan bat egin dela administrazioaren barruan. Helduen euskalduntzean, administrazioaren barruan sektore asko daude, sektore oso ezberdinak ez, hor dago osasun esparrua, hor dago babesa edo ertzaintzaren esparrua, hor dago justiziaren esparrua, hor dago administrazio orokorraren esparrua, udalen esparrua, foru aldundien orduan esparrua ezberdina daude, eta hor nolabaiteko euskalduntzaren atomizazio bat ematen ari zen, eta horren ingurun barne lanak egin dira guzti hori nolabait esateko kudeak eta zentralizatzeko. Orduan, abek ditu zenbait hitzarmen sektore guztiekin da aberen bidez bideratzen dira horko euskalduntze sektore guztietako euskalduntze beharrak ez. Ez dena, baino gehienak, baina esan bezala prozesu bada, arian betetzen ari dena, eta horrek bere bide ingo du ez. Eta gero, baita ere, lehen emaitzena esan dugun bezala, beste bigarrengo enkargu badugu, hau ere legebiltzarrak ere aginduta, eta da urte bukaerarako izango dugu euskaltegien mapa edo euskaltegien edaduraren erradiografia bat. Hori egin izango dugu, eta hori esan bezala urte bukaerarako. Beste puntu bat, beste ekintza planteatzen dena da, ESEPen da finantziazio sistema egonkor bat albideratzea edo bide hori jorratzez. Horren ingurun esan beharra dagona da, azken 4 urteotan finantziazioak igoera izan dula. Igoera nabarmena beste aurreko urtekin alderatzen badugu, aurreko urteetan ezin izan zen finantziazioan igoerarik gauzatu, eta azken 4 urteotan 120ko igoera metatua egin dugula euskaltegin finantziazioan, euskaltegi pribatuen finantziazioan. Orduan, hori ez da nahikoa, badakigu ez da nahikoa, zen eta euskaltegi sektore publikoko irakasle eta euskaltegitako sektore publikoko irakasleen lan baldintzak eta euskaltegi pribatutako baldintzak ez daukate zer ikusirik, alde handia dago, hor urratsak eman ditugu, oraindik urrats gehiago egin behar da, egin dugun igoera ez da nahiko esan bezala, baina orain arte egin dugun bidea hori izan da ez. Gero bestetik, beste ekintza planteatzen zena zen, nolabiteko aitortza eta indarra ematea euskarara hurbildu, euskara ezagutu ez, eta euskara hurbildu, eta euskaran komunikagaitasun mailaren bat, behin mailaren bat lortzen dutenei aitortza egitez. Horiek baitira, gerora begira, euskarara hurbilduko diren eta euskara erabiliko dutenak. Orduan, honetan, A1 eta A2aren egiaztatze bideak landu dira, gauzatu dira, eta baita ere diru laguntza politika horientzako ere matrikularen doakotasunerako bidean abian jarri da. Gero, lehen aipatu dugun kontua, hain zuzen ere da Europako marko bateratuaren egokitzapena eta horren baitan helduen euskalduntzaren oinarrizko kurrikulua garatzearena.
hori euskaltegi eta euskaltegien partaidetza zabalarekin gauzatu zen 2015ean, horren garapenean euskaltegiek garatu dute bere euskaltegiaren proiektua, kurrikulu proiektua, horiek danak ere onartuak daude, 100 euskaltegi garatu dituzte eta onartuak daude, eta horren garapenen euskaltegi bakoitza dabil berea garatzen ez. Horren baitan, esan behar baita ere, beste ekintza bat planteatzen dena da, baita ere eurekarekin jarraituz, da euskara gaitasunak egiaztatzeko sistema berrikusi egin behar dela planteatzen zen, eta honetan esan beharra dagoena, baita horretan egin dela antolaketan, lehen esan dugun bezala euskalduntze prozesuan atomizazioa bateratu, hemen egiaztatze prozesuan ere urratsak ematen gabiltza, egiaztatze prozesu guztiek ere dauden atomizaziotik bateratze prozesu batera emateko. Ez da, kasu honetan, adibide hola gertuena izango litzake egarena. Ega ez da ja gaur egun egiaztatzen autonomia erkidegoan, horren parekoa den Europako marko bateratuaren C bat eta EOKaren C bat egiaztatzen da, biak baliokoidek dira, eta guzti horretan antolaketan ere ekarri du kudeaketan ere, kudeaketa bera soiltzea, ez nola bit esateko. Gero horrekin batera baita ere egiaztatze sistema berritzea planteatzen da, tonen baitan agindu berri bat onartu dugu aurten, irailan abian jarri dena, indarren jarri dena, irailaren amaieran, eta hor agindu berri horretan ezartzen dira zer eduen baitan da nola egiaztatu eta ebaluatuko diren ebaluazioa eta egiaztatze egintza maila egiten nola ingo den. Eta gero azkenik aipatu nahiko nuke, baita ere lehen zeharka aipatu duena da, etorkinak euskara hurbiltzeko programak indartzea planteatzen zen esepen. Horretan esan beharra daukaguna da, urtez urte, gero eta inkorporazio gehiago daudela, etorkin gehiago inkorporatzen dira, bai euskaltegitara ohiko ikastarotara, gaur egun esan dezakegu, gutxi gora bera euskaltegietako ikasleen 8% inguru etorkinak direla, hori da gutxi gora bera gizartean, hemen autonomia erkidegoan pixka gehiago izango da, dagoen etorkinen kopurue 8% da, eta 8% hori, eta horietatik badira gutxi gora bera 20-30 euskara hurbiltzeko ikastaro laburrak egiten dituztenak, gerora begira euskaltegiratzeko, nahi duenak euskaltegiratzeko eta ohiko ikastarotan sartzeko. Orduan, programa horrekin jarraitzen dugu eta gure asmo ere da aurrera begira honekin jarraitzea. Hemen nahi dugu, programetan nahi dugu implikatu beste sail bat, etorkinen immigrazioaren zuzendaritza edo berez familia politika eta immigrazioko zuzendaritza bereik ere parte har dezaten prozesu honetan eta begionez ikusi dute eta baitera implikatuko dira programa honetan. Eta horiek dira puntu nagusiak SPN aipatzen direnak, eta esan bezala, zenbait kontutan aurrera pausoka handiago izan dira, betetzen maila handiago izan da, beste batzuetan apalagoa, baina horiek dira SPN baitan garatu ditugun ekintzak. Ondo, esango genuke Euskal Autonomia Erkidegoan hain zuzen, SPek esandako edo emandako jarritako proposamena garatzea egokitu zaiola ez, beri, eta maila batean ordenamenduan, lehenago egindako lanaren sendotasunean, ekonomikoki sendotzean edo oreka bat mantentzean egindala ahalegina ez, orokorra. Ederki, eta Nafarroan berriz, dagoeneko oso berri on bezala hartu genuen, orain dela urte gutxi, euskararen lehen plan estrategikoa aurkeztu zen iguten, pozarren hartu genuen, orain arte etzegoelako eremu horretan planik, zuek egintzen duten lehen plan estrategikoa, eta orain gutxi egokitu zaizue exekuzio maila zein den aztertzea, eta ikustea zein neurritan jaso diren lorpenak, eta aurrera begirako erronkak zein diren. Orduan, Mikel, pixka bat kontatuko diguzu exekuzio maila horretan, ze ondoriotara iritsi zareten, ze fruitu lortu duzuen, batez ere helduen euskalduntzeari lotuta. Bai, lehen esan dudan moduan, kontuan hartu behar da, 2016an plan estrategikoa onartu zuela Nafarroko gobernuak. Esan dudan moduan, helduen euskalduntzeari hor garrantzia ematen zaio, bigarren ardatzean, hiztun berriak irabazteko neurriak edo helburuak finkatuta daudelako eta helduen euskalduntzearen arloan
bereziki neurri zehatzak aipatzen dira, eta hor nagusiki bi neurri aipatzen ziren. Ez alde batetik, Nafarroa osoan euskara ikasteko aukera bermatzea, eta bigarrena baliabide aldetikan urratsak ere ematea. Hor, gero, esekuzioa aztertu dugunean, 2000 urte honen hasieran edo aurkeztu genuen pixkate betetze maila edo zein zen, eta hor, esate baterako bai ikusi genuen, hainbat zailtasun ditugula Nafarroan neurri horiek bermatze aldera. Alde batetik, hiztun berriak irabazteko prozesuan oraindik ez dugu datu nahikorik 2020an amaitu delako eta 2021an egingo da inkesta soziolinguistikoa eta guk espero dugu hor ikusiko dela kuantifikatu ote daitekeen irabazi horiek norainokoak izan diren. Baina topatu dugun lehenengo zailtasuna izan da, hain zuzen ere, Nafarroa geografikoki oso lurralde desorekatua da, 272 udalerri daude Nafarroan, baina biztanleen banaketa oso konzentratua dago hirigunetan. Eta herrietara iristeko zailtasunak egon badaudela. Eta hor ikusi dugu, hain zuzen ere, urratsak eman badira ere, ezin izan dugula momentu honetan ehunean bermatu herrietako herritarrei ahalik eta hurbilen eskaintza eramatea, ez? Hala ere, bai landu izan dugu zen mapa dagoen Nafarroan, nola banatuta dauden euskaltegiak, orduan hirigunetan bai ikusi dugu, hirigunetan nahiko bermatua dagoela eskaintza bai sare publikoan eta bai sare pribatuan edo gizarte ekimeneko sarean, baina aldiz herrietako eskaintza utzi egin dugu edo utzi eginda edo utzita zegoen gizarte ekimeneko euskaltegien eskuetan. Eta oraindik ez dugu modu egokian planteatu sistema horren finanziazioa, beharko luken gain finanziazioa zaila delako, noski, herritarrengana hori hurbiltzea, ez? Orduan hor badugu, izan dugu zailtasun bat. Bigarren zailtasuna izan da finanziazioaren aldetikan urratsak eman baditugu ere, oso mantso ematen ari garela, 5 urte segun nondikan begiratzen den epe motza da edo epe luzea izan daiteke, ez Jokinen azalpenean ikusten da 83tik, ez hor bai Euskadin hizkuntza politika eta helduen euskalduntzari begira hizkuntza politika garatu bat egin dela, Nafarroan oraindik hori abiatze prozesuan dagoen kontua da. Gero esekuzio horretan ere ohartu gara eragin handia daukala Nafarroan egondu den desadostasun politikoa. Euskara agenda politikoan dago, baina ez denok sustatzeko agenda politikan, baizik eta eztabaida eta liskarrean erdian kokatu egin den kontua da. Hor alegin berezia egin dugu, hain zuzen ere, liskar edo fokotik kentzeko hizkuntza politikaren garapena, gauza batzuetan lortu da. Helduen euskalduntzea ez dago bereziki liskar politiko horren dinamikan sartua, baina noski bere ondorioak baditu. Adibidez, helburuetako bat da gure plan estrategikoan nolabait euskara ikasleak hiztun aktibo bilakatzeko dinamikak sortzea. Eta
horretan arrakasta izateko ezinbestekoa da gainerako ardatzen garapena. Hau da, euskara erabiltzeko aukerak ez badituzu handitzen, zaila da euskaltegitik kanpo euskara erabiltzea, edo gune oso zehatz batzuetatik kanpo erabiltzea. Kulturan, administrazioan, zerbitzu publikoetan ez baduzu erabiltzeko aukera handitzen, konplikatu egiten da gero aktibotasun hori arrakastatsua sortatzea. Eta hor izan dugu zailtasun berezia. Eta gero detektatu dugun beste esekuzio horretan detektatu dugun beste zailtasun bat izan da nolabait sare publikoa eta sare pribatuaren arteko koordinazio eza, gobernuak ez duelako agian eraman behar zuen lidergoa eraman. Nafarroko gobernuan gainera helduen euskalduntzea sistema publikoan bi departamentu ezberdinetan kokatua dago, horrek ere zaildu egiten du haren garapena. Eta azkeneko zailtasuna, hain zuzen ere, esparru juridiko egoki bat edukitzea izan da. Esan dudan moduan, bi departamentu ezberdinetan kokatuta dago, helduen euskalduntzea hizkuntza eskolen bidez edo euskaltegi publikoen bidez hezkuntza departamentuan kokatua dago, aldiz administrazioko langileen formakuntza herritarrekiko harremanetako departamentuan kokatua dago. Horrek ekartzen dituen koordinazio zailtasunekin. Eta gero, sare pribatuaren finanziazioa eta harremana gure departamentuan ere kokatua dago, baina aldiz kurrikulunari buruz eta edapenari buruz oso uztartu egon beharko luke sare publikoarekin. Eta bestetik, laguntza politikak kudeatzeko aplikatu behar diegun esparru juridikoa Nafarroako diru laguntzen legea da, eta horrek zailtasunak baditu berez, helduen euskalduntzea askoz hurbilago dago hezkuntza arautuaren funtzionamendutik laguntzen politika arrunt batetik baino, ez? Orduan, hortikan atera dugun pixkat erronken zerrenda, hain zuzen ere da, eta horiek jaso nahi ditugu bigarren plan estrategikoan, orain hasi gara bigarren plan estrategikoaren diseinua eta prozesua lantzen, urte honen amaierarako behar genuen, baina pandemia egoeragatik arazoak izan ditugu, eta orduan espero dugu apirilerako burutua izatea prozesu osoa, parte hartze prozesua eta hori guztia, ez? Eta gutxienez nik hor 3 helburu edo azpimarratu nahi ditut, partekatuko ditugu eragileekin parte hartze prozesuen bidez. Lehenengoa litzateke ongi definitzea zein diren gobernuaren egin beharrak lidergo hori gauzatu ahal izateko, zer nolako egokitzapenak egin beharko liratekeen haien egituran eta haien eginkizunetan, ongi identifikatzea. Zaila da, askotan departamentuen arteko koordinazioa komplikatu izaten delako, ez? Bigarrena da, administrazioen eta euskaltegien arteko koordinazioa ere normalizatzea, sistematizatzea, hobeto esan da. Eta gero, hirugarrena, baliabideak ongi identifikatua ditugunez, epeak finkatzeko nik uste nahiko elementuak baditugula. Orain arte egiten ari gara, baina ez EPK-ko planifikazio baten arabera. Eta hor, oinarrizkoa ikusten dugu, baina hor ere landu behar den kontua da, oraindik ez dugu behar den moduan landu, marko juridiko egoki bat definitzea. Eta horretan ere ezinbestekoa da ezberdinen arteko adostasuna, eta nik esango nuke momentu honetan testuinguru politikoa egokia badela urrats horiek eman ahal izateko. Gero abiadurak eta ikusiko dira. Mikel, eskerrik asko ikusten da argi, helduen euskalduntzen ere ze garrantzizkoa den, ez, testuinguru politikoa, baita ere
testu inguru soziolinguistikoari erreparatuta politika ezberdinak egitea, instituzio publikoen eta eremu pribatuaren arteko lankidetza, euskaltegiak eta instituzioa beraiek, baita noranzko bidea begiratu nahi den, zein adinetara jo nahi den, etorkinei begiratu nahi zaien, eremu profesionalei begiratu nahi zaion, maila pertsonalari lotuagoko helduen euskalduntze bidea egin nahi den, baita ere irakaskuntza prozesuari buruz alderdi metodologikoak, Europako markoak zer dioskun, eta horren arabera euskarara nola eraman genezaken hori, baita ere ziurtagiriak, gai asko jorratu dituzue, zuek hirurak, bakoitzak bere errealitatetik, gaur-gaurkoz aipatu ditugun plan hoien zehaztapenak aipatu dizkiatzue, eta zehaztapen horiek ziurrenez gure izurri famatu honen aurretik pentsatu eta irudikatutakoak izan ziren. 2020an etorri zaigun gaixotasunak ziur nago helduen euskalduntzan ere eragina izan duela, baita zuen erabakietan, edo zuek orain aipatu dituzuen oztopo eta aurrera begirako erronketan. Pixka bat nahiko nuke zuek kontatzea nola bizi izan den helduen euskalduntzetik hori guztia, zein erradiografia egiten duzuen, lehendik pentsatuta zeneukaten horretatik, eta orain etorri den horretan non kokatzen zeraten lurralde bakoitzeko ordezkariak, bereziki helduen euskalduntzearen bide horri begira. Gual jokin zu hasiko bazina. Bai. Bueno, esan berra dago, ez ustean harrapatu zigula martxoan gaitzonek. Egia da euskaltegiek oso ondo erantzun dutela, eta gaina ez usteko izan zen, eta une hartatik aurrera, martxotik aurrera ja euskaltegietako ikaslek etxera joan zirenean, sistema telematiko guztiek abian jarri ziren, bakoitzak zituen baliabideen arabera, egia da, gabezi handiak zaudela, ez? Ez baita bakarrik, nolabait esateko, azpiegitura teknologikoaren beharra, baita ere da, ikaslea nola dago noituta tresna horiekin, ez? Eta orduan, kontutan hartu behar dugu, ikasleen bataz besteko adina 40 urte dela. Orduan, 40 urteko adina bataz besteko da, pentsatu beharroko gu. 60tik gora ere baditugula, 50tik gora ditugula, baina 30tik bere ere bai, baina adinean ere 50tik gorako jende asko dagoela, ez? Orduan, hor, euskaltegiek oso ondo kokatu ziren, denetan, guri dagokigunez behintzat, guztioi malgutasun eman ditzaien, euskaltegi guztiek aplikaz ezaten, egoki egitzi zaizkien sistema, kasu honetan tresnak, komunikazio tresnak, eta bide irik izan da euskaltegik ondo erantzun zuten, ez? Badakigu horrek estres handia sortu zuela, nora ezaren aurrean ginelako, ez? Hor batetik zegoen, batetik ze protokolo jarritu behar ziren ikastetxe, euskaltegietan bertan, funtzionatzeko, ze zenbait kasutan ikaslek ere joaten ziren, zenbait tutoretzak egitera edo aholku esketa bar, eta gero bestetik baita ere, irakaslek ere, zituzten materialak eskuz manejatzen zituzten horiek, ja eskuz ez zuten balio, ja tresna bat zuren bidez eskaini behar ziren, ez? Tegia da, zenbait kasutan, gertatu izan zela, zenbait material buzoietan utzita, era oso primarian manejatu zirela euskaltegiak, ze kasu honetan ziren zenbait heldu teknologiekin ez ziren moldatzen, beste batzu baita ere telefono bidez, beste batzuk ja, gaztek plataformen bidez da, ze eskoletan ikasi zuten da ohituta zauden sistemeekin, eta horrek ekarri zuen euskaltegitan irakaslek ere horretara jartzea eta egokitzea, eta prozesu bat eman da, prozesu nahiko gogorra, martxotik ekaina arteko tarte hor tarteaz. Ekainera etorrita, kezka handinak ziren, ikastaroak amaitu ziren, eta kezka handiena zen, hain zuzen ere, urrungo ikasturtere begira, hain gauden ikasturtere begira, ze gertatuko zen ez. Eta euskaltegikin hitz egin da, eta guk hipotesi bezala ikusten genuen, jetxira handi etorriko zela ez. Ikasle jetxira nabarmena, galera handia. Batetik, euskaltegitako gela txikiak dira, ez dira, eskoletako gelak bezala, gela txikiak dira, gu legez ezarrita dauzkagun ratioak dira, ikasleko metro terdi karratu, eta orduan, 16 metro karratuko gelatxo batean, etxe bizitza bateko, egon gela bat izan liteken kasuren batean, 10-12 ikasle egoten dira normalean.
orain indarrean jarriko ziren neurrikin zer gertatzen da, 10-12 diren ikasleiek 8 ekarri behar direla, edo 7, ez? Edo 6, ez dakigu, ez? Orduan, tamainaren arabera. Orduan, horrek ekartzen zuen alde batetik euskaltegitan ikasle gutxiago sartuko zirela, gero bestetik ikaslea ere beldurtu egiten da horrelako lekutara joatea kutsatzeko arrisku horrekin, eta orduan, bi aldagaiek jarrita, gure estimazioak ziren denonak, egin beharko dugu lan bezala, 120 galera izango dela ikasletan. Ez izan barajatzen gendun, zenbakien olabit esateko konbentzio bada, baina hipotesi horrekin hasi ginen lanean. Ez orduan, hori ikusita, antzeman gendun udan, espero genuen galera hori etzala gertatu. Udan, ja alarma egoera maietzen bukatu zen, euskaltegitera joan zitekeen, musukoak bertziren, neurrik hartu bertziren, neurri guztietan euskaltegik egoketu inbertzituzten, udan ikastaroak emazetzen zituztenak, handienak hiriburutan egoketu inbertziren, bere gela jarri bertzituzten, indikazioak, rotuloak, bere hori da prestatu inbertzen, baina udan etzan izan espero genuen galera hori. Eta horrek nolabaiteko itxaropena eman zigun ikasturte berriari begira, urrian hasten dira, iraile urrian hasten dira ikastaro berriak, ikasturte berriko ikastaro berriak. Orduan, horren baitan, aurten esan dezakegu ikasle kopuruan ez dela 120 jetxirarik egon, 110aren bueltakoa da. Eta, jardueran bertan, irakasleen jarduera bera mantendu inda, taldetan, geletan ikasle gutxiago sartzen dira, baina irakasleen jarduera mantendu eginda ikasle gutxiago euskalduntzeko. Eta gero eman da, bigarrengo ondorio bat, eta da, hain zuzen ere, autoikaskuntza sistema asko igo dela. Autoikaskuntzako ikasleak urtez urte gorun zikoaztin, autoikaskuntza tutorizatuan ikasleak etxen ikasten du, astero mintza saioak dauzka, ordubeteko mintza saioak dauzka talde txikitan, eta gero baita ere, 15ean behin, normalean, tutoretza saio badauka irakaslearekin, bere ikasprozesuak idatzeko. Horon, sistema hori zegoen, urtez urte gorun zikoan ikasle kopurutan, baina aurtengo urtean izugarrizko gorakada izan du. Aurreko urteakin aldertuta, 1500 bat ikasle gehiago daude autoikaskuntza sisteman ikasten. Beraz, ikasle kopurua jetxi egin da 110, baina jetxitako kopuru horretan autoikaskuntza, nolabait esateko, izugarrizko igoera izan du. Eta gero euskaltegitan daude talde txikiak, horrek ere bere eragina izan du euskaltegin finantziazioan ere, nolabait esateko, ez da berdin gela batean sartzea 7 lagun edo sartzea 11 lagun, guk abek finantziatzen du gutxiora 160, 165, gehienez 130, baina beste 130, matrikula bidez jasotzen du euskaltegik, eta orduan horretan galera izan du ikasle gutxiego dauzkalako euskaltegiak, hori suertatu da, eta horrek ere egon ezina, eta euskaltegik animatu eta aurrera egin dute, taldeak osatu dituzte, zenbait euskaltegi baitere bilatu dituzte beste leku batzutan gelak, edizari eskatuta, beste zenbait jabekide eskatuta gelak habilitatu dituzte, eta taldeak martxan daude, eta horretan esan liteke itxaropentsu gaudela. Hau dela momentu jakin bateko zera bat, egoera bat, eta honek bere onera egingo dula. Eta hori esan nahi nuke, gero bestalde badago galera bat importante izan dena, eta da justu gelarekin zerikusi ez daukana ikasgelarekin, baina bai beste erabileraren ikuspegitik. Eta zuzen da, gune erdaldunenetan, erabilera gune bakarrenetarikoa da euskaltegia, gaur egun. Jende asko, ikasle asko, jaten dire euskaltegia ikastera, eta baita ere erabiltzera. Erabilera gune bada, gune erdaldunetan. Hori galdu eginda, etxetik ikasten den neurritik, edo geletako jarduera eginda gero, bakoitza bere etxera joan behar duen horretan, hori galdu egiten da, eta gero baita ere euskaltegia askok eta askok gelatik kanpo zenbait jarduerak burutzen dituzte, hitzaldik, mintegik, aisialdiko ekitaldik egiten dituzte, berbalagun programak, mintzalagun programak garatzen dituzte, horiek guztiek dira euskara erabiltzeko, ez da orduan guzti horiek eten egin dira. Eten egin ziren aurreko ikasturtearen, martxotik aurrean, kaurten ere ez dira horrelako martxan jarri, eta hor galera handia dago. Bereziki, esan bezala euskara erabiltzeko aukera gutxi dagon gune soziolinguistikoetan ez. Orduan hori aipatu nahiko nuke,
Gero bestalde ere, otxu behar izan dira, danok, batzuk gehiago, beste gutxigo, baina nora ezean bizitzen, eta lanean jarduten ez. Euskaltegi batek ez dakit noiz aterako zaion gela batean kutsatuta ikasle batu irakasle bat positibo. Ateratzen da, positibo bat, eta horrek ja makinari osoa martxan jartzen du. Hor daude atzetik galdezka ibiltzen direnak, elkarrizketak egiten dituztenak, horren baitan erabakek hartzen dira, gela hori agian etxera joaten da, ja hasi beharra dauka ikasgela oso hori 10 egunetan etxetik ikasten, gero berriro bueltatzeko, beste zenbait kasutan persona bakarrik ateratzen da gela jarraitu egiten du, euskaltegin bertan irakasleek lehen funtzionatzen zuten modua edo orain funtzionatu behar da ez daukat zerikusirik, materialak prestatzerakoan ez daukat zerikusirik, materialak ezin dira eskuz esku ibili, hor aldaketa handik etorri dira, kolpean erantzun behar izan zaie kontu guztioi, eta egia esan da, erantzuna oso nahi izan da. Estres puntu handiak daude, hori egia da, baina erantzuna oso nahi izan da, eta neurri horretan, gure itxaropena da, gerora begira kolpeo pasako dela, beharko du urte bete edo 2 urte, baina pasatzen danean, nik uste bere onera etorriko dela guzti hau, eta hemen galera gutxi izango dela tarteko galera gure ustetan. Eskerrik asko, Jokin. Nafarroan nola ikusten duzue izurri honen ondorioa, helduen euskalduntza lotuta? Bueno, alde batetik bat egiten dut Jokinek egin duen azalpenarekin, nik uste dut oso argazki osatu eta egokia egin duela, ez? Eta Nafarroaren egoerara eramanda pixkatia kasuistika edo, ez? Bai, adierazi beharreko kontua da, martxoko konfinamendua ustekabean harrapatu gintuela guztiok, eta horrek bere ondorioak izan zituela. Baina azpimarratu behar da, euskaltegi guztiek eukizutela gaitasun eta ausardia nahikoa etena ez gertatzeko. Berehala eman zuten jauzia online sistemaren bidez, edo telefono bidez, edo bakoitzak eskura zituen baliabideen bidez klaseak jarraitzeko helburuari. Egia da ere, nolabait, sare publikoan agian errezagoa dela baliabide aldetikan errezago eskuratu daitezkelako, eta igual ikasgelen tipologia eta ezaugarriak agian ez dira hain bereziak euskaltegi pribatuen egoerarekin alderatuta. Baina gutxienez alderretatik nik uste dut guztien alegina eskertzekoa dela, profesionalek hor izugarrizko esfortzua egin zuten, ikasleek ere, ez ezaguna zen egoera baten aurrean, beldur horiek ere nola, eta ez ezagutza horrek noraino errazten alzuen kutsatze arriskua, ez? Gero guri tokatu zitzaigun, gehien bat gizarte ekimeneko euskaltegien arloan bermatzea finanziazio aldetikan gutxienez ez zela kalterik gertatuko. Nafarroan laguntza kudeatzen da, kalkulatu egiten da ikasle orduka, ez taldeka, ordun horrek badu eragina ikasle gutxiago edo asistentzia kopuruan murrizketak gertatu ezkero ondorioak izan ditzake. Orduan hartu genuen lehenengo erabakia izan zen, ez genituela kontuan hartuko asistentzia portzentaiak laguntza ekonomikoa bermatzeko momentuan. Eta orduan orain arte ongi justifikatu dira gauza guztiak eta ordainketak egin dira, nik uste egin behar ziren moduan. Arazo bakarra suertatu zitzaien gehien bat barnetegien kasuan, hor bai aurrez aurreko formakuntza oinarrizkoa da, hor online bidez emateak ez du gauza asko errezten, eta orduan ikastaro batzuk bertan bera utzi zituzten hori, osasuna bermatzeagatik, ez? Eta orduan hor bai gertatu den galera bat ez delako antolatu.
ez, baina profesionalak hor zeuden kontratatuak. Etorkizunari begira bai dugun kezka da, hain zuzen ere, gurean kalkulua ez dugulako taldeka egiten, baizik eta ikasleko. Orduan, alde batetik, mugatu direnez geletako aforoak, distantziak mantendu behar direlako, eta hor ere ez dut aipatu, guk bai lehenengo momentutik garbi izan dugu aurrez aurreko formakuntza lehenetsi behar dela. Eta guk ere garbi izan dugu eta sektorearekin hitz egin da ikasturte berrian bermatu behar zela osasun publikoko arduradunek besterik esaten ez duten bitartean lehenetsi behar zela aurrez aurreko formakuntza. Kezka genuen, norainoko inpaktua izango duen norberak izena emateko momentuan erabaki hori hartzea ez delako erreza. Ez ditugu oraindik datuak oso fidagarriak, nolabait edo oso bukatuak, baina badirudi pitin bat jaitsi dela nagusiki murriztu direlako aforoak ikasgeletan. Gure euskaltegiaren, administrazioko langileak formatzen diren euskaltegiaren datuak dauzkagu eta hor kalkulatzen dugu 1,10, 1,15 gutxiagok parte hartuko dutela, hain zuzen ere egoera horrengatik. Gero, dugun bigarren kontua da, oraindik denok dugun itxaropena da hau pasako dela, eta orduan agian ez dugu ongi pentsatu hala ere, agian 2 ikasturte egon gaitezkela egoera honetan, eta zenolako egokitzapen teknologikoak egin beharko liratekeen, formakuntzaren aldetikan ere pedagogikoki egokitzapenen bat egin beharko litzatekeen, eta nik uste dut hor agian lanketa berezi bat egin beharko genukela. Eta gero, momentu honetan Nafarroan ez dugu neurtua, hain zuzen ere, guk hartu nahi ditugu neurriak gure laguntzetan inpaktua ez gertatzeko, nahiz eta egian ikasle gutxiago egon, baina oraindik ez dugu neurtua ikasleak ordaintzen duen matrikularen murrizketa horretan, duten diru sarreran gertatu daiteken murrizketa horren aurrean nola jokatu. Aurten diru laguntza berezi bat egin dugu, pandemiagatik euskaltegi horiek egin behar izan dituzten gastu eta inbertsioei aurre egin behar izan diotenez, laguntza deialdi bat ireki dugu haren inpaktua murrizteko. Eta heldu den urtean laguntza ildo horrekin jarraituko dugu. Baina kuantifikatu nahi dugu, zuk aipatu duzun moduan, ez diru sarreran eduki dezaketen murrizketa horren aurrean nola jokatu behar duen administrazioak. Alderdi horretatik gutxienez nik uste daukagun testuingurua ez dela oso aurkakoa, gobernuak berak azaldu egin duelako lehen aipatu dudan planaren bidez, Nafarra Suspertu planaren bidez, helduen euskalduntzean gertatu daitezkeen egoerak eta inpaktuak erantzuteko prestutasuna. Eta orduan nik pentsatzen dut, baina oraindik pentsatzen duzuei berdin ere gertatu zaizuela, denok ikasten ari gara egunero eta atzo ikasi genuenak agian bihar ez digu balioko. Eta orduan horrek ere estresa sortzen du arduradunon artean erabakiak hartzeko momentuan eta sektorean, profesionalen artean eta ikasleen artean. Baina zoritxarrez ezin dugu epe luzerako eszenarioa aurreikusi, eta saiatzen ari gara, baina hor gure mugak dauzkagu. Ederki, orduan garbi ikusten da, bai Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan ere, azkenean izurriteari erantzuteko bide egin zaiola, bai instituzioetatik, euskaltegien eremutik, ikasleak ere parte hartzen ari dira, naiz eta aukera izan ziteken atzera egiteko aurrera begira, naiz eta ikusmira txikia daukagun, iparraldean berriz etxealdean zaudete, momentu honetan ere, ia zuen ikuspegitik nola zertan eragin dizue.
Entzuten hau zue? Bai, orain bai. Ongi, bai. Aurikularak eman ditut zuen hobeto entzuteko, horregatik. Bai, beraz, iparraldean ere izan da, beraz, aldaketa handia, eta hemengo euskaltegiek ere jakin dute egokitzen eta bide berriak hartzen eta ikaragarriko lana egin dute eta egiten ari dira ikaragarri. Zer lan zama ere handitu diete, hori segur da. Beraz, zer egan, azkenean, nik uste hor, iparraldean agertu dena izan dela eskaintza numerikoaren erronka. Hori ze handia den. Zeren jakin behar da, iparraldean eskaintza numeriko oso tipia dela, oso anekdotikoa dela hemen eskaintza. Gehien bat presentzialean egiten dira beraz hori klaseak, beraz martxoan denak etxera joan ginelarik, formakuntza gelditu ziren eta hor, beraz behar izan zuten eta gau eskolek jakin zuten, erantzuten beraz galdera hori eta bon, aste bat behar izan zituzten gauzak antolatzeko eta bai formakuntza profesionalean bai eta norbanakoenean eskaintza bat egin zieten ikaslei. Eta hori azpimarratzekoa da, egiazki, zelan egin duten eta nola jakin duten egokitzen. Oraiko egunean, beraz, konfinatuak gira bainan formakuntza, beraz, euskara formakuntza, beste formakuntza guziak bezala, ahalbidetuak dira, oraindik. Beraz, posible zaie, ikaslei, euskarara formatzera, euskaltegietara joanez. Orainik ere posible, naiz eta neurriak behar dituzten, beraz, errespetatu, distantziarena, gelaren airestatzearena, eta hori guzia. Beraz, horrek segitzen du, denak zaigira biztan dena gauzak nola bilakatuko diren, baina oraingoz bai posible zaie presentzialean aritzea. Baina, beraz, aipatzen baitzinoan eta zuek ere Mikel eta Jokinek aipatzen zituzten beraz ondorio ekonomikoak, ez dugu oraindik urruntasun hainitz, baina ikusten dugu, hala ere, ikasleriaren kopuruetan eta formakuntza zentroen sartze ekonomikoetan horrek eraginen duela. Eta hori argi da. Adibide konkretu baten emaiteko, aekak jakinarazi du, ez zuela korrika egiten ahalko aurten. Eta hori, untsa badakigu, gure eragile nagusia den aekaren dako, ze sartze iturri importanta den, ze sos iturri importanta den. Horren jakiteak bakarrik, gero, naiz eta formakuntza presentzialean ahalbidetua den, kolektibitate batzuek jakinarazi dute ere, haien ikasleriaren babesteko helburuarekin, gale egiten zaiela, beraz, etxean lan egin behar duten bezala, ez formakuntzetara joaitea. Beraz, hori ere, berriki jakin dugu, eta beraz, honek ere ondorioak izanen ditu ikasleriaren kopuruan, bai eta beste taldean antolakuntzan ere. Beraz, ez dugu oraindik urjuntasunik aski, baina urbiletik segituko dugun zerbait da, eta gauzek hola segitzen balin badute, bai, iparraldeko euskaltegiek ere bai, bairatuko dituzte asko ondorioak. Beraz, hori diote berriz, pandemia garaiak hori agerian eman du, egazki eskaintza numerikoaren erronka, azkenean martxoan denak etxean ginelarik eta euskaltegiek ere bai, beraz, distantzian klaseak eman behar zituztelarik, krisia bati erantzun zitzaion, eta ongi erantzun zitzaion. Baina, etzen izan gogoetarik aitzinetik, beraz, krisia bati erantzun zitzaion, eta orain, honek argira eman du, behar dela, seguraski hori gogozkatu eta eskaintza hori hobetu eta formatzaileak hortan formatu. Eta hori ondoko urtetako erronka izanen dugu dudarik gabe. Ederki horretu dioztu galdera, gogozkatu horretatik, kulturatzerako denbora zaigu, oso gustora den eginetan, badakit gehiago daukazuela kontatzeko, nik ere galdetzeko ere bai, ez daukagu denbora asko, baina bai, modu laburrean nahiko nitzueke galdera laburra. Etorkizunari begira jarrita, bakoitzak pare bat minutu ardezala, 2017ko uztailaren 3an, hiruko ituna, sinatu zenuten Euskararen Erakunde Publikoak iparraldetik,
Euskara Bideak Nafarroatik eta Hizkuntza Politika Sailburu Ordetzak Euskal Autonomiko Erkidegotik, hiruko itunkideak esango nuke zaretela hirurak, hizkuntza politikaren gainean alor ezberdinak jorratzen dituzue elkarrekin eta nola ez baita ere helduen euskalduntzea, ez? Etorkizunare begira, orain aipatu dituzuenak aipatuta eta momentu honetan gauden horretatik, ez dakigulako zein eszenario, Mikel zuk esan duzun bezala, izan genezaken etorkizunean. Zertan elkarren osagarri izan gaitezke, zertan aurrera begira erronkak egin genitzake, labur, nola ikusten duzue elkarren osagarritasunean, lankidetzan, helduen euskalduntzean aurrera egiteko bidea? Bueno, hasiko naiz nien... Bai. Lehenengo kontua da, azpimarratzea, garrantzia handiko akordioa izan zela hiruko ituna gauzatzea. Hor, Euskararen lurraldean parte hartzen dugun erakunde publikoen arteko adostasun puntuak bilatu genituelako. Helduen euskalduntzean nik ikusten dudana da alde batetik Nafarroaren kasuan oso interesgarria da lankidetza hori, partaide bat, Eusko Jaurlaritzak, partaide horrek oso garatua duelako helduen euskalduntzearen bai diagnosia, bai garapena, eta orduan alderri horretatik haien zuen metodologia, zuen esperientzia denontzat lagungarria izan daitekela argi dago. Gure diagnostikorako, esate baterako, oso lagungarria gertatu zuen metodologia ongi ezagutzea. Eta nik gero azpimarratuko nahiko nituzkeen kontuak dira, guretzat garrantzia handikoa da ere bi kontu batera lantzea, alde batetik kurrikuluna, eta nik uste hori nahiko aurreratua dugula esango nuke, biok abiatzen garelako Europako marko bateratutik, orduan hor errezagoa da, eta bigarrena da egiaztatze sistemen eta bailokidetze sistemen batze prozesuak ere lantzea. Eta hor bai, eta nik hori ere azpimarratu nahiko nuke, hasieratik ere parte bakoitzak oso garbi izan dugu, bakoitzak bere realitatetik eta bere erritmoetatik garatu ahalko duela lankidetza hori. Orduan, adostasunak bilatzen dira eta gero erritmoetara egokitu egiten da. Orduan nik ikusten dut, helduen euskalduntzean esate baterako, Nafarroan egin dezakegun garapena, Euskadin egin dezakezuen garapena, edo Euskararen erakunde publikoan egin dezakezuen garapena, erritmo ezberdinen arabera egin daitekela, baina denon ekarpena denentzako baliagarri izango da. Erki Mikel, argitxu jarraituko zenuke? Hori bai, baina egera itunaz geroz egituragoa da, egiteko praktikoetan eta helburu amankomun finkoekin. Eta hortan helduen euskalduntzean egiazki praktikoki badira puntu important batzu eramanen ditugunak, eramaiten ari girenak elgarrekin. Horrek egin moldeen harmonizatzera eramaiten gaitu, beraz Mikelek erran duen bezala, kurikulumaren gaian, zertifikazioaren ezagupenetan, eta oso garrantzitsua dena, eta guk hori baloriatzen dugu ere, baliabideak badirelarik nunbait, bestean ez direnak oraindik, edo bidean direlarik, itunak ere elgar laguntzeko kuadroa argitzen du. Eta beraz, hor, izan abeko liburutegiak eskaintzeko duen guzia, edo habe mailan iparraldeko formatzaileentzat ere formakuntza ere laguntza eskain baitezake, beraz hori hainitz baloratzen dugu. Itun hori ere oso interesgarria, zeren Eusko Jaurlaritzarekin bagenituen harremana gehiago Nafarroarekin baino. Eta beraz horrek ere irekitzen digu gure perspektiba ere Nafarroan egiten duten konkretuki eta hori ere oso interesgarria da eta oso importanta da. Eta, erran dute, ulertu duzu, egia da, Mikelek erran duen bezala, iparraldean azkarki baloratzen dugu, helduen euskalduntze ere muan eraman nahiren politika definitzen ari giren une honetan, beraz beste lekuetan ze egiten den ikustekoa,
eta oso importanta da ere, habe bezalako aizpa handi edo anai handi baten ukaitea alboan, horrek laguntzen gaitu bai, nola ez, bere jakitatetik gure politika definitzeak asko ikas dezakelako. Bai. Argitxu, zeneko hitza Jokin. Bai, bueno, kurrikulu gintzan nik uste eman behar dugula lehen urrats, hasi gara ja lehen urratsak ematen bide horretan, osagai soziokulturalak dira gehien bat landu eta egokitu beharko ditugunak, ez, bai iparraldekoak eta nafarrokoak integratuz. Azken baten, euskarak irakaskuntzarako eta ebaluaziorako kurrikulum bakarra beharko luke, gaztelerak duen bezala, eta inglesak bi izango ditu, baina bi ditu Amerikarra eta Europakoa. Baina guk bat beharko genuke, ez da nik uste hori alegin, euskarak bat behar duen bezala, alegin hori beharko genukela, eta ez tala zaila, ez. Lehen ere ez bada horrelako akordiorek itxi gehiago izan da, zenbait osagai politikok pisu gehiago hartu dutela, teknikoak baino ez, baina nik uste ez tala zaila, eta hori egiteko behintzat abek eta gure teknikarik erresa ikusten dute egitea. Nik uste hori erresa daukagula. Bigarren puntua da, aipatu du Mikelek, egiaztatze gintzako ez. Nik uste baitera horrein behar dugula geure buruan zer nahiko genuke. Egokina, igual planteatzen nabilen hau da utopia bat ez, baina beharko genuke, azterketa batzorde bakar bat. Aztertzaileak beharko genituzke ez geure bakoitza bere autonomia erkidegoan, baizik eta multzo, guk ere ja egiten dugu era virtualen. Talde horiek mailak abadazko egituratuta, bateratze saioak egiten dira urrutitik, teknologiak erabiliz, ze zailtasuna dago aztertzaile multzo handi bat egitea iparralde Nafarroa eta autonomia erkidego hartuta. Bateratze saioa zergatik ez ditugu batera ingo. Azterketa ereduak zergatik ez ditugu ingo batera denentzako. Ebaluazio irizpideak zergatik ez ditugu batera aplikatuko. Esanet, hori bada helmuga eta ondo ikusten badugu, jada prozesuarekin aste eta urratsak ematea ez. Nik uste hor dagoen beste arazo bada, eguneroko jan egiten gaitu ez. Azterketak egin behar dira, martxa apirilean hasi behar dira, ekainan egiten dira, irailan dira. Eta orduan, tempus horiek dira oso jakinak, epe itxitan, gainera kutsatzea usatzen hori zaigu tartean, sistema berein behar da, gehiago zaindu. Orduan, eguneroko jan egiten gaitu, baina helmuga hori bada eta ados balin bago helmuga horretan, nik uste ez tala zaila egiaztatzen gintza prozesuan guzti hori lantzea. Nik uste ez dagoela eragozpenik. Berdin gertatzen da, horrekin lutengo litzake euskaltegietako ebaluazio egintza. Euskaltegietako ebaluazio egintza ere hor lanak egin litezke euskaltegiekin, hori, modu asko daudelako hori egiteko, horiek ere bateratzeko, alternatiba ezberdinak emateko. Nik uste hor lanketa handia egin dezakegula ez. Eta gero dago beste zeharkako beste babeserako lanak ez, eta da irakasleen prestakuntzan. Irakasleen prestakuntzan ere, erakundea bakoitzak bere prestakuntza eskaintza dauka. Nik uste hor diagnostiko bat eginda, ez dela zaila ere, ikastarok irikiek egoteaz gain beste euskaren lurraldetako irakaslei, baita ere horretan ere diagnostiko eginda eskaintza bateratu bat itea, euskaltegitako irakaslei eskaintzeko ez. Gaur egun, ja, abian ere jarrita dago master bat, gradu ondoko bat, master bat uste dela, titulo propio batzukin, eta hor ere nahi da gaztek ekarri gero euskararen normalizazio lan egiteko, ez da egin da hori bezala, euskaltegietako irakaslentzako nik uste ez dela zaila horrelako zerbait egitea ez. Eta gero azkeneko bloke igual zailena izan litekena da, baina da langai didaktikoena ez, material didaktikoena, badaki hemen bakoitzak bere hildo metodologiko izaten duela, baditula bere ezaugarriak, baina nik uste honetan ere ez genukela zailagoa da egia da, baina lan egin dezakegula langai didaktikoak era nahiko bateratuan egiteko ez. Hori niko ikatatuko nintuzke. Gero badaude zenbait azpiegitura batzu ditugunak eta denen eskura jarri behar direnak, ez da ipatu du ez, hain zuzen ere epeko ordezkariek eta da liburutegia eta gauzoiek erresagoak dira, hori da gehiago da sarea antolatzea eta egitea ez. Baina nik uste badaudela gauzak egiteko, eta helmuga garbi ikusten badugu, da erritmo izango da biziagoa edo apalagoa, baina egingarriak direla eta gaina balio erantzi emango lioketela ez euskararen ezagutza indartzeko. Ederki Jokin, eskerrik asko. Azkenean bateratzeak beti lagunduko gaitu ez, elkar sendotzen eta baita elkar ezagutuz, argitxuk esan duen bezala ez, EAeko horrezkaritza ez ezik, Nafarroko errealidea ezagutuz, ziurre baita egoera
zailago honetan ere aukera berriak izango ditugula. Kameraren beste aldean, zaudetenok, egin dituzue iruzkinak eta galdera batzuk ere bai. Orduan, orain pauso emango diot galdera hauei, badakit 10 minutu ditugula, 5 minutu ditugula, orduan laburria erantzuteri daukazuen batari edo besteari. Batean iruzkin bat egonda eta bereziki galderak egin dira ikasleari begira, ikasle motari begira, baita irakaslei begira, irakasleen baldintzak, irakasleen prestakuntza, eta baita ere aurrera begirako programei begira. Orduan batetik esango dizuet iruzkin bat egonda, esanez, izurrite une hauetan, euskaltegiek egindako lanaz gain, praktika programak ere jarraitu dutela. Legia ez dira eten, berbalagun, mintzalagun, mintzakide programak aurrera egin dute. Horrek ere lagundu duela hizkuntzaren erabilera, maila batean behintzat modu digitalean baldin bazen ere, jarraitzen. Orduan hori izan da iruzkin bat, eta gero galdera moduan egingo dizuet bat ikasleri begirakoa. Zeintzu dira gaur egun helduek euskara ikasteko dituzten motivazio nagusiak? Helduen euskalduntzeak bere egitura eta guztia garatu den moduan ziur nago euskara ikasleak ere aldatu direla. Ze irakurketa egiten duzue gaur egungo ikasleen motivazioaz edo zertarako nondi datoz ikasle mota horiek? Aurreko iruzkinaren ingurun nik esan dut hain zuzen ere, berbalagunak eta mintzalagunak eta eten egin direla, nahi nuen adirazi, presentzialak ziren horiek eten egin direla. Beste zenbait kasutan, era telematikoan egin izan hori dira, sistema teknologiko badalerako horretarako, baina beste guztiek eten egin direla. Galdera honekin lotuta, ikerketa bat burutzen gabiltza, martxoan abian jarri genuena eta esan bezala lehen abenduan bukatuko duguna, oraindik ondorio provisionala ditugu eta oraindik ez dugu lana bukatu gabe dago, baina euskaltegira joateko zori honez edo txarrez, euskaltegira joateko aldagai importantena da gaur egun ziurtagiria lortzea lanpostuan eskatzen delako. Handiena, motivazio handiena, instrumentala da gaur egun. Inkestan galdetuta ikaslei. Eta gaina alde handiz beste guzti biro. Hau galdera ingo bagenu orain dela 25 urte, etzan erantzuna, segurasko 100etan etzan izango inolaz ere, baina gaur egun hori da, gaur egun itortu behar da, motzean erantzuteko, hori da erantzuta. Nafarroan eta iparraldean, irakurketa bera egiten duzue? Nafarroan instrumentala nik esango nuke ez dela hain, edo ez dela berdina, edo ez duela horren beste pesurik izaten. Agian belaunaldi gazteenetan bai, D-ereduan ikasitakoek eta agian ikusten dutenean lanerako behar dutela, orduan motivazio hori izaten dute, bestela ez lukete agian ikasiko. Nafarroan nik uste dut oraindik jarraitzen duela lehenengo postuetan, ez ditugu datu zehatzak, baina oso lotua dago askotan seme-alabak, familia erdaldunetan seme-alabak D-ereduan matrikulatzea erabakitzen duten familia horietan, badago harreman hori euskaraz edatu ahal izateko motivazio bat. Gero badago sektore bat nolabait jakin minagatik eta atxekimenduagatik ere euskara ikastera animatzen dena, baina bai instrumentala gero eta gehiago gertatzen ari dela. Eta iparraldean zein da zuen egoera? Bai, beraz, atxikimendu instrumentala geroz eta beraz, egin ginen 2014an, horregatik baditugu datuak, inkesta kantitatibo bat. Eta beraz hor, 500 pertsonari galdea egin zitzaien, zergatik euskararen ikasteko urratsa egin zuten, eta beraz hor baritugu datuak oso interesgarriak direnak, eta hortan bermatuko gira ere gure politikaren definitzean. Eta beraz hor, aipatzen baditzuen beraz motivazio instrumentala, ohartzen gira garrantzitsua dela gazteetan. Gaztean, beraz, 30 urteko petikoetan, 70%ak zion baietz hori zela motivazio importanta
beraz lan baten aurkitzeko. Beraz, hor da, gerozta gehiago gazteetan motivazio instrumental hori. Eta beste bat ere oso garrantzitsua dena da nola gerozta aur gehiago elebidunean edo murgiltzean diren, gurasoek euskara ikasten dute, haien ikas prozesuaren segitu ahal izateko eta laguntzeko beraz. Beraz hori agertzen da hainitz. Baina oraindik ere gehien bat agertzen dena hemen iparraldean da atxikimendua. Hori Mikelek ziona, oraindik ere hori da, beraz Euskal Herrian bizi direlako eta haien ingurun, haien ezagutzen dituzten euskaldunekin euskaraz mintzatzeko. Beraz, hori da gehiago, egoena, gehiago atxikimenduarena, baina eta bigarrenik beraz euskaraz haurrekin mintzatzeko eta instrumentala gazteetan ari da goiti. Ederki, eskerrik asko. Zakit beste galdera baterako tartea badaukadan. Labur-laburra oso sakona da, baina, helduen euskalduntzak badu erronka handi bat. Batez ere irakasle kopuruari lotuta eta bere perfilari lotuta. Badakigu, azkeneko belaunaldietan, irakasle kopuru bat egon dela, bide honetan asko ikasi eta ekarpen asko egin diola, momentu honetan jubilatze bidean edo erretiro hartzeko bidean daude horiek guztiak, gazte belaunaldi baten beharra badaukagu, gai horren inguruan gogoetarik egin dezuen labur? Gure kasuan ez dugu egin, ez dugu aztertu. Ikusten dugu hor zerbait gertatuko dela eta aurre egin behar diogula. Nik uste lehen Jokinek aipatu du kontua, igual landuago duzu zuek hemen. Bueno, hemen dituguna dira bi laino beltz handi. Bata da, zeharka aipatu dut, eta da, irakasle gaztek ikasten duten horiek magisteritza eskola, edo magisteritza eskolan bereziki bai, edo beste zenbait gradu eginda gero irakaskuntzara jo nahi duten horien artean, bere begien aurrean dagola hezkuntza sisteman sartzea. Hezkuntza sistemako bolsetara, lanpolsetara, unibertsitatera, eta euskaltegiak daude, nolabait esateko ranking horretan daude behan. Horrek ja alde batetik hartzen du, euskaltegietako lanpolsak baleude oso jende gutxi girekin jango litzeko. Hori da, lehen arazoa, eta lehen laino beltzen nolabait esateko, eta bigarna da formazioaren aipatzen da. Ez hor gabezi handi daude, eta hori da eta defizit edo gabezi horri aurreteko, zenbait neurri martxan jarri dira, denbora beharko dutenak, printzipioz nahiko arrakasta izan dutenak, ez zuzen ere jarri den Josune Zabala bere izan da horren sustatzaile, martxan jarri den masterraren ondorioz, gazte formatzea gero euskaltegiratzeko besteak bestez. Nik uste gabezi handiak izango ditugu horretan, urrungo urteotan, 80. hamarkadan sartutako horiek, gaur egun jubilazioaren atarian daude bai. Dena egiteko da hemen, dena egiteko da irakasleen formakuntzan, dena egiteko nola egan, justuki gazteek unibertsitatetik ateratzean, edo unibertsitate mailan forma daitezen gero irakasle izaiteko, helduen euskaluntzan irakasle izaiteko. Lana bada, eta hainitz egina, gau eskoletan berean formatzen baitituzte beren formatzaileak eta hori guzia. Baina falta da bai segur zerbait propioa hori, irakasleak horren gehiago profesionalizatzeko. Azkenean, lanbide horren gehiago profesionalizatzeko eta erakargarriago izaiteko, zen segur da gazte asko interesa baluketela horren egiteko eta gaitasuna baluketela. Baina hori guzia behar da pentsatu eta iparraldean eraman nahiko den beraz egituratze lan hortan hori parte importanta bat izanen da. Mila esker Argitxu, eta denborak horretara eman digu, helduen euskalduntzaren inguruko gogoeta nik uste dut oso interesgarri bat eskaini diguzuela, Mikel, Jokin eta Argitxu. Uste dute 3 lurraldetako ikuspegia garbi gelditu dela, baita bilakaera ere, erronkak asko ditugu, baina ikusi da egoerarik zailenean ere badakigula modu baten edo bestean aurrera egiten eta ziur aurrera egingo dugula. Eskerrik asko guztiagatik eta honetantxe utziko dugu gure mahai ingurua. Agur.